Joseba Eskurdia eta Jose Javier Zabaleta askoz hobeto moldatu ziren Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekuan agertu zen ezetasunera, Xala eta Zubieta baino. Lehen pilotaka daio eta 10 minutura 10 eta huts ziren aurretik Arbizukoa eta Etxarrengoa. Atzetik aurrera pilotan erabat mendean hartu zituzten, hankageldian aritu behar izan zuten Xala eta Zubieta. Hauek nahiko zalantza bazuten partida jokatu behartzen edo ez. Beno, uste ez dakit, partidu oso txara izan da, baina ez dakit, hobeto ez dakit posibilen hemen jokatzea, ez, hola jokatzea. Baina partida nola edo hala jokatu zen, eta uste baino errazago lortu zuten binaparrek beraien lehen garaipena pinakako honetan. Bai, oso duztea, ez, oraindik 8 partidu gelditzen dira, gu lehenengo puntua ja atera dugu, ez, 6. jardunaldi honetan kostatu zaigu, baina bueno, orain segin behar eta horrengo partiduan ere saiatu puntua lortzen. Datoek erakusten dute nolako partida izan zen, 324 pilotaka da 36 minututan. Eskurdiak eta Zabaletak 22, Xalak eta Zubietak 6.